Bertso guduak, Andoni, arratsaldeon. Arratsaldeon zure ere. Arratsaldeon, Andoni, zuk astero kolore bat jartzen diozu txapelketa bati, final bati, aste honetakoa. Egoiz, ibili dugu aurreko egunetan, baina zuk temperaturarekin lotu nahi izan duzu, ezta? Bai, hau 2001ko txapelketa nagusia da, eta kolore bat hautatzekotan, ez dakit urdin argia edo hautatuko nuke. Zergatik urdin argia? Ba, izotzaren kolorea, izotza beltza da izan leike, baina urdin argia, glaziaren kolorea, Himalaiak izan zuen zer ikusian jarritako gai batean, da, Bueno, jarriko dugu orduan giro pixka bat? Bai, jar dezagun, bai. Girotu dezagun platoa urdin argi. Urdindu dezagun, bai. Dexente urdin argia da, lehendik ere gure platoa, baina gehiago, oso ongi. Bai, beraz, gaurko kolorea ulertzeko bertso bat ere badaukagu, aitzakia zatartuta ez da. Entzungo dugu, ikusiko dugu bertsoa, eta gero komentatuko dugu. Hauxea bertsoa. Ze ederra den Himalaiako haizearen zirimola, era ontako gairik ez nuen, espero hemen inola, jakintza zute hau felixekin, ni neu bizia nagola, argatik borbor odola, ia galdu dut kontrola, berso zalea genuen ura, eta hau da parabola. Iruditzen zait belodromoan, gure artean dagola. Gure artean dagola. Oraindik ere ukitu egiten gara. Bai, gai hori jarri ziguten, buruz burukoan, Maialen Lujanbio eta bioi. Azalduko dugu gaia zein zen, agian jendeak ez daki. Bai. Gaia izan zen, hain zuzen ere, zuei edo zuri lagun bat hil zitzaizula Himalaian eta ondoren gutuna jasotzen zenuela, ez da? Hori da, bai, eta niri gertatu intzitzaidan kasu hori Felixekin. Felix da Albertokin eta lanean hain nintzen oinak izarretan programan, agurtu nituen, G1 eta G2 joan zienean, Felix angeratu zen, baina postala iritsi zen gure etxera biek sinatu da. Eta orduan, niri gertatu zitzaidana, txapelketan nagusiko une gorenean jarri zidaten, eta ostra, deskontrolatzeko aski da hori. Hori deskolokatzeko... Bai, holakotan erabakia importantea da. Gertutik harrapatzen. Bai, eta pensatu nuen egile kontatzia, besteak beste. Bai. Bueno, egia zen, belodromoko azken finala izango zela hori, zuretzat zertzen edo zer da belodromoa, bertsoa itzaren historian? Une hartan ez genekien azken finala izango zen ikuna, belodromoa. Erabaki hartu gabe zegoen bekera joan behar genuela, eta hori da ez da gutxi horik ere ez genuen horren berririk. Bueno, belodromoa izan da, hainbat txapelketa bizi izan dituan lekua, momentu politak eta momentu gogor xamarra pasa izan dituguna, bueno, hor dago, noiz baiti igual itzuliko gara, auskalo. Auskalo. 97an txapela jantzi zenuen, beste behin, bigarren txapela, eta bi belaunaldi jarri zineten aurrez aurre, 2001an berriz, azkena zeinen zure belaunaldian. Bai, azken egoan izan ere belaunaldian, ni 40 urten euskan, baina final hortako bigarren zaharrenak 29 zeuzkan. Bueno, Jon Maia eta Ira zeuzkaten 29. Maialeneko 25. Maialeneko 25 eta belaunaldi hori zen, etorri zena. Lehenengo aldiz, lehendik ere egon zitezkeen bi bazeuden, Igor Elorza eta Aitor Mendiluze, orduan belaunaldi hori bete-betean zegoen. Jon Maia, Maialen, Irazu, Iturriaga, Elorza, Mendiluze, bai. Eta ze harreman zenuen zuk orduan gazte horiekin? Bueno, ordurako harremana handi xamarra, plazaz plaza eguntzen da bersolarien harremana, eta ni hauekin ja plazan desente arituan nintzen. Iturriaga 93an finalean zegoen, orduan plaza asko egin egituen elkarrekin, Maialen da, Maia eta Irazu eta hauekin ere bai. Orduan, nahiko harreman naturala neukan.
nire belaunaldia da izkutatu zena. Peñak jautzia zeukan, Sebastian Lizaso etzen joan, Iñaki Murua eta Mikel Mendizabale bai, baina azkenengo txapelketa izango zuten, ez zinen finalea zailkatu, orduan nahikoa bakarrik sentitu nintzen ere 40 urterekin eta zahar. Eta inoiz pentsatu altzen nuen, niz egiten dut hemen, guzti hauen artean? Ez, txapeldun nintzen bitartean garbi neukan han segi behar nuela eta nuela perezarik edo isolamenturik sentitu behar. Enuen sentitzen, egia esan. Eta gazte horien artean Maialen Lujanbio zegoen, buruz-burukoa jokatu zenuten elkarrekin. Zure esanetan, txapela janzteko zorian egon zen? Bai, berak ere merezi zuen txapela hori nikaina edo gehiago puntuazioak ez dakitzen puntu emango zizkidaten niri alde, baina edonork jantz zezakeen. Horra saldu zen Maialen, Maialen indartsu bat zen, Maialen bat bere bersokera finkatua zeukana. Maialen joan zen, 2000 urtean okrespanago, munduko depresioak ezagutzera. Urte sabatiko xamar bat hartu eta munduko depresio gune handienak ezagutzera joan zen kontinente bakoitzean bat. Eta depresioakin ez nik uste euforika itzuli zela eta beste deprimitu gindula, ez da bere maila ikusita. Bai, nola igo zen beti goraino, ez da? Bai, depresioak ikustera joan eta tontorrean buelta zen. Bai, 2001ko txapelketa honetan berriz ere buruz-burukoa jokatu zen? Bai, nire lehenengo buruz-burukoa zen. Nik esango nuke, 82tik edo etzela buruz-buruko hori jokatu, eta 20 urteren buruan buruz-burukoa jokatu nintzen berriz, bai. Eta nola sintitu zinen buruz-buruko horren aurrean? Raro. Presioa izan zen zuretzat? Bai, baina buruz-burukoa beste gauza bada. 8 artean, zenbateraino den jokoa eta zenbateraino den jolasa disimulatu xamar geratzen da. Baina bi zaudetenean da bestea laguna denean, eta denean bera o norbera, konturatzen zara jolasa badela, baina jokutik ere baduela, asko txapelketa baten lehiatik. Eta orduan, hor pixkat, kokatzen ez da errexea izaten buruz-buruko bat. Bai, gainera zuke halako estualditxo bat izan omen zenuen, ez da, buruz-burukoa baino lehen? Estualditxo bat, bai, pasadizuen artean hori ere badau, bai, pixalardiak negoen da. Enun momenturik harrapatzen komunera joateko komuna urruti dao, zegoen, belodromuan. Hor falta zara, hor irudietan ikusten? Hor falta, bai, tarrez ari da. Zango zuten, hau nora joan da? Hau nora joan da, komunea. Eta halako batean bueltau nintzen, egile esan zean, egin nuen pixa, nintzen komunera joan, antolakuntza holtzaren oinean zegoen, holtzaren atzekaldera eraman ninduten, eta urbotila utz batian egin nuen pixa, Jesus Muruakola heldu, eta ni pixa egin. Benetan? Bai. Dokumentazio zentruan da botila guakoa. Gordeta ba, ez da. Jesus Muruak dauka horre elkarrizketa, ez da? Bai. Lehen aldi asko, ez da, gertatu ziren, bestak beste, esan duguna, lehenbiziko buruz-burukoa, Maialen ere indartsu. Bai, Maialen horrea hasi zen erakusten, ze Maialen Lujanbio zen. Alegia, behin ere ez aski esaten dena esatearekin, beti berak esan nahi duena esan behar, eta esan nahi, eta gero eta gaitasun handiagoa ugaxe zehatz esateko. Eta hori da gerora ezagutu duen Maialen, 2001an ja bistatu zena eta gaitasun ikaragarrikoa. Bai, eta beste lehenaldi bat, lehenaldiz Euskal Gatazkaren bi aldeak landu ziren. Bai, ez dakit lehenaldiz, baina momentu jakin goren batean, bai, txapelketako final batean eta momentu klabean gatazkaren biktimen bi aldeak landu ziren. Eta hori gaur egun arruntagoa da edo ohikoagoa, baina orain dela 21 urte ere bertsolaritza bat zegoen hor. Askotan esaten da hau eta bestea, baina ez, orain dela 21 urteia bi aldeetako biktimen ikuspegiak gai batean azaldu zen. Gaia gogoratzen duzu, Andoni? Jo, ez naiz gogoratzen gaiaz esakto, baina alde bateko biktima baten ama eta bestea bestekoaren. Bi ama ziren, ez da? Bi amen arteko elkarrizketa badaukagu bideoa, ertzain baten ama, okerrezpa gaude, eta ies egindako ieslari baten ama zen bestea. Ikus ezagun, sai hori. Nere semeak alde egin zuen, herri urrun batetara,
han minbiziak jozuen eta ez da itzuliko jada. Nere zenak soldata, nominaz aterata, bizi behar ala fede, nere semeak ez zuen izan, aukeratzerikan ere. Nere semeak ez zuen izan, aukeratzerikan ere. Bueno, orain lehen esan duzuna, ez da, azpimarratuko dugu, orain dela 21 urte ere bertsoaritza hor zegoela. Bai, hor zegoen, eta, bueno, azpimarratzeko iruditzen zait. Eta zure 3. txapela, Andoni? Nere 3. txapela izan zen hori bai. Eta zer suposatu zuen txapel horrek? Ba, ez dakit, seguru, nola elkarren segidan etorri zianen ez gogoratzen oso ondo ze sentitu nuen, lehenengoarekin bai, lehenengoarekin zama bakendu nuen txapeldun izan beharraren zama hori. Baina gero, bueno, behira, esateaterako Juan Mari Lekunak jantzi zidan txapel hori, eta hori garrantzitsu izan zen eretzat. Juan Mari nire irakasle izan zen Euskal Filologian, nik 18-19 urte nituela, eta, bueno, berso zalitzen ari nintzen garaian lagundu zidan Juan Mari Lekunak, eta handik, ez dakit, 20 urtera, berazen hor, txapela jartzen. Gaur ere bertso bat entzungo dugu, abestuko dugu bukaera elkarrekin. Ze bertso da, Andoni? Da, Jesus Mari Irazuren goizeko lehen agurra. 2001 da, abendua da, 3 hilabete lehenago New Yorkeko dorre bikien atentatu famoso hura gertatu zen, eta horri heldu zion Irazuk belaunaldi aldaketa oso ondo islatuz. Entzun dezagun, hasiera eta jarraituko dugu. Saio humorez hasi nahi nuke, lagunei adarra juaz, egaina igual etorriko zan, txapelerako asmuaz. Lizaso eta bilak, berso torre bikiak, berenkeaz, beren suaz, bat bere kaxa erori data, bestearen bilaguaz, bat bere kaxa erori data, bestearen bilaguaz. Oso polita, kostatu zitzaien, Andoni? Bai, kostatu zitzaien, baina hor ja hegazkinak kargauta zegoen, Bai, hor ja kargauta zegoen. Tripulazio hona zeukan, kopiloto hona, eta iritsiko zen garaia. Iritsiko zen. Aizu, Andoni, finalean izaten dira atentzioa ematen duten, brilloa egiten duten hitz solteak ere hitz politak, zeu ere hortan maisu izan zara. Zure ustez aurten sorioneko hitzak izango du horre lekua finalean? Bueno, ian hor kasmatzen duen, dagokion tokian eta sorpresan sartzen. Izan dezake. Bai, eta modu original batean ez da. Bai, eta hori zaila da, Oso zaila da gora bateko. Gutxapelketan ibiltzen ginenean meme eta holakorik etzen. Eta orduan dena zen berriagoa. Oain izan zaite bat berri. Zaila da.